Nik usteet autolesioekin hasi nitzanean, hor maske oiu nik sufrimendu asko sentitzen nun. Orduan, ni bilatzen nun, sufrimendu horiez sentitzea, orduan beste era batea sentitzen nun sufrimendu hori, orduan azkenen min fisikoakin, ez? Askotan esateu es una llamada de atención, eta oso gaizki behatzeu, baino eske askotan da baino benetan laguntza eskatzen naizea. Oain hori pentsatzen se me pone un poco, hola, me pongo un poco triste, baino ez nire ama horre ontzalako, baizik eta pentsatzetelako inbestaldetikan nola pasazun nire amak nire gatik. Orduan jartze zaitorra porque kontuatu naiz ezala bakarrikan nire gauza, baizik eta azkenen denak familien bizi izan deu. Garai bakoitzean badago min emozional horrei aurre egiteko modu bat, ez? Egondia garaiak, droga kontsumo konkretu batzuk eman dienak, ez? Gizartean zegoen min hori tapatzera eraman gaituenak. Eta gaur egun, bada egia konsumo ezberdinak daudela, baina igoera handiagoa izan dela autolesio bitartez, edo gure buruari min egiteaz, ez min fisiko bat egitean, barnean daukadan min emozional horrei irtenbide edo bukaera emateko. Autolesioak oso arriskutsuak dira, eraginkorrak direlako, epe laburrian, egoera zail eta emozio zail horiek kontrolatzen. Eta horrek arrisku bat dakartza. Persona horrek integratu dezakeelako bere baliabideen barruan. Bertarako gu helduok egon behar radarra oso afinatuta, ze, gaur egun sobreinformazionekin leku askotatik iristen zaien nola egin dezaketen bere buruari min, batzutan autolesioan gelditzeko eta bestean suizidiora eramateko. Autolesioak agertzen dira, pertsona horrek, kasu honetan gazte horrek, egoera zail eta ondoez hori kudeatzeko trebetasunik ez duenean, edo dituen baliabideak nahikoak ez direnean. Zeintzu dira beharrezkoak diren baliabide edo trebetasun horiek? Egoera zailak eta emozio zailak detektatzeko gaitasuna, eta horiek eragiten dituen kontekstua behar bezala ulertzeko gaitasuna, eta hari heltzeko edo hartatzeko erabaki egokiak hartzen jakitea.